Nik uste une honetan, gai hori deserosoa dela. Une honetan, agendan agertzen diren gaiak bestelako gaiak dira. Dira batez ere gai bakarra, eta da makroekonomia. Da? Baina ni ziur naiz, urrengo urteetan, hauteskundeak egongo dira Euskal Autonomia Erkidegoan, inkesta guztien arabera gauzak aldatu egingo dira, eta nahita ez horrek provokatuko du subirautzaren inguruko gaiak ere azaltzea eta agendan saltzea. Ez bakarrik hori. Baita ere, erreparatu behar dugu nazioarteko egoerari, eta Europan bertan, Eskoziaren gaia agertuko da, seguru asko Katalunian ere antzeko zerbait gerta daitekela, susma daiteke. Orduan, orain, nolabait, eskutuko agendan edo jaiden agenda horretan baldin badago ere, ni ziur naiz, gero, haieten landutako gaiak agerian gelituko direla. Eta naiz eta Espainiako komunikabideek orain entzungor egin, gero ez dute beste erremediorik izango. Izan ere, eztabaidaren jarioa hain izango da nabarmena, ezin izango dutela jario hori eragotzi horma handi batekin.